Aurkoan, Bilboko areatzen kokatutako EH Bilgune honetan elkartu gara. Herriari hitza emateko garaia delako, Euskal Bidearen ordua delako. Esparru guztietara, benetako demokrazia ekarriko duen bidea eraiki nahi duena. Herritarren eskuetan eztabaidatzeko eta erabakiak hartzeko lana utzi nahi duena. Proposamena, Irunen aurkeztu ostean, orain Euskal Herri osoan 100.000 kafe hartuko ditugu. Proposamen hau jendearekin partekatzeko eta azaltzeko. Gaur hemen egin dugu bezalaxe. Milaka kafe hartuta, eragile sozial, ekonomiko, sindikal eta politikoekin kontaktuak biderkatu ditugu. Eta norabide horretan aurrera egiteko. Urrengo martxoaren 7an guztiok hitzordua dugu Barakaldoko bekean. Abiatutako bide honekin bat egin nahi duten guztiei irekita egongo den eguna. Euskal Herri osotik hartutako milaka kaferen ondoren jasotako ekarpen eta konpromiso guztien isla izango dena. Martxoaren 7an Euskal Biderantz lehen 10.000 pausoak emango ditugu. Eta han ere, benetako protagonista Euskal Gizartea izango da. Han ikusiko dugu elkar. Ekarpenei, proposamenei, adostasunei eta desadostasunei ere guztiz irekita dagoen Euskal Bide horrek. Txubiren otasun arantz, aurrera egin ez ezik, Euskal Herri justuago eraiki nahi du. Mafia ekonomiko eta politikorik gabekoa. Kutxabankek kasu larrian iraganen parte bihurtuko duena. Euskal Herri sozialago behar dugu. Hemen bizi garen guztiok duintasunez bizitzeko aukera izan dezagun.